Egunon guztioi. Periko Alkain naiz, batzuek ezagutuko nauzue, ikastetxetik. Bertako irakasle eta zuzendari urte batzutan ere izan nintzen. Orain dela 4 urte edo, utzi nuen eskolaia jubilazio hartzeko. Baina oraindikan segitzen dut proega asteak, eta udan juten gara Bolikostara. Bolikosta, erderaz Costa de Marfil, Togo ondoan dagoen herri bada, hor Gineako golkoan. Eta txokolatea jaten harrapatu nauzue, ikusten duzue? Txokolatea, ze gozoa. Jakin behar duzue, Bolikosta dela munduko kakao ekoizle handiena. Badakizue, txokolatea kakao eginda dagoela. Eta kakao hori, gehien bat, Afrikatik dator. Eta Afrikatik, batez ere, Bolikostatik, Togotik, eta hango herrietatik. Jakin behar duzue, txokolatea horren goxo izanik, bertakoek ezin dutela jan. Ez dutelako. Orduan, zer gertatzen da? Hango kakao guztia, Europara, Amerikara, Asiara, juten dela, eta bertan ez dagoela inolako fabrikarik txokolatea egiteko, txokolatea saltzeko. Dena Frantziara, Belgikara, Suitzara, Espainiara, doa. Gauza bera gertatzen da hainbat produktuekin. Atuna ere, adibidez, peskanoa bertan dago, han arrantzatzen du atuna, askotan. Ikusten duzue, benetan egoera ez dela bat ere justua, ez da. Horretarako nator, pixkat gogoan hartzeko, ze gertatzen den. Ni bentsat nire kasuan 4 urtez, joan naizara, joan den urtean ezin izan genuen ere, pandemia zela eta, hegazkinik ez zegoelako, eta bilete hartu eta genuen, baina hegazkinik eta ezin joan. Eta urten gauza bera gertatuko da, ziurrenik. Udaro, juten gara, bertara, hango anaiei, Lasaileko anaiei, atsedena ematearren. Ze urte guztian beraiekin daude, Akuaban izeneko proiektua. Akuaba, ongi etorri esan nahi du, bertako hizkuntza batean. Bertako hizkuntza batean esaten nahi, porque daude 60 hizkuntza baino gehiago, baina denek hitz egiten dute frantsesez, eta gu ara juten gara, hain zuzen ere, beraiei, anaiei, atsedena emateko, eta beraien papera egiteko, hilabete batean, uztailan. Hola ematen dugu, klaseak ematen ditugu, sendatu egiten ditugu, gauzatxo batzuk, eta zeintzuei, kalekumei esan dezagun. Hango hiriburu administratiboa Abidjan du izena, eta 10 milioi biztanle ditu gutxi gora bera. Gutxi gora bera diot, ze inork ez daki zenbat bizi diren bertan. Ez dago, jende gehiena ez ditu paperarik. Eta paperik ez duenik, ez dakigu, zein den, nun bizi den, eta Beraz, jende gehiena kontatu gabe dago. Eta hango anai bateak esaten duen bezala, batez ere umeak Afrikan ez daude zenbaturik. Eta beraz, bat desagertzen bada, edo batzuk, edo ez da ezer gertatzen. Eta aprobetxatu dituzte mafiek, organoen salmentarako, umeak eramateko, hain zuzen ere beste toki batzuetara, baituta, eta bar. Zergatik, kalean bizi direlako, halako taldetxoetan, han bertan lo egiten dute, eta orduan anaiek, astero, ostiralero, juten dira berain furgonetarekin, Manos Unidas emandako furgoneta batekin, eta han gauez, galdetzen dute, gurekin etorri nahi duzu? Nahi duzu lo egin seguro? Nahi duzu egunero jan? Nahi duzu eskola? Eta beraiek, esaten badute, bertara eramaten ditugu Akuabara. Akuaba da finka handi batean, eta bertan egiten dute dena, bizitza guztia. Baitare lo, seguro, inor ezin da sartu bertara. Inork ez die kalterik egingo.
Eta horrela, 50 umerekin 6 eta 18 urte bitarteko edo. Gehienek, edota etxetik iesa inadai dira, gaizki tratatu dituztelako, edo gurasoak hil direlako, beste batzuk abandonatu izan direlako, baina denak kalekumian. Kalekumi horiek, bizi dira, limosna egitegatik, edo lapurtzegatik, edo mafiekin ibiltzegatik, eta horrela. Eta horrela gertatzen da. Eta hau saiesteko, juten da, Akuabara, hain zuzen ere, Lasailek dauen proiektu hori, kalekumeak hortik ateratzeko, eta beraiekin, beste persona bat izateko, aukera izateko, persona izateko. Eta besterik ez, zuek egin dezakezuena 3 gauza dira edo 4. Alde batetik otoitza. Gure aita bat, edo agur Maria bat, edo beraien alde, Michelaren alde, edo eta ume hoien alde. Egin dezakezuena da, batez ere, dirua eman. Hor, 5 euro da, aski aste beterako ume bati jaten emateko, adibidez. Edo eta egin dezakezuena da, hor probako parte izan, tandanakuin, edo jende xumearekin, eta alako proiektuetan. Eta animo, merezi duelako hain zuzen ere, haiei, bizimodu bat berri eskaini ahal izatea. Eskerrik asko.